Urretxu, Zumarra gara, guretzako garrantzitsua zian herrixak, eta urte honetan aleginak bai, baina ezin duen lortzen, nola ez esatarren, geure proiektua biharra moduan garatzea eta garatzeko pertsonak topatzea eta bertako herritxarrak aralan herrixan buskatu ahal izatea lortzea. Orduan, guretzako bentsat aurrera pausu nabarmena da Gipuzkoako zuzendaritzatik begiratuta. Esan gaur zerrendako bi lehenengoak aurkeztuko ditugula, bai Urretxukoak eta bai Zumarrakoak, eta gero ja hurrengo astietan eta ja zehaztasun gehixeokin, programak eta bestelako ekitaldiak joango dira garatzen. Hemen dela bi urte usten dut pauso garrantzitsu bat emango minuala, eta maiatzako eta bizan seguru gare pauso hori sendotzera doiala. Ezkerra Abertzale eraginkorra, Ezkerra Abertzale berrira bozkatzeko aukera dela Urretxu eta Zumarragan. Aurkeztuko ditu labur-labur Aitor Zaldua izango dana Zumarragako Urretxuko zerrenda burua barkatu, Iñaki Albizua Urretxuko zerrendako bigarrena, Sebas Iturriotz Zumarragako zerrenda burua eta Josu Astiri izango dana bigarrena. Orduan hori emango dutzet berbia, esan duten moduan asko postuta herri honetan bizetan Aralarrek bere bandera guztiekin aurkezteko aukera eta bere proiektua bertako herritxarrei aurkezteko aukera emango dutzelako. Sarrera bezala eta hasiera emateko hainbat puntu aipatu behar dira ez. Krisi ekonomikoa, udalerrien zorpetzea eta azken finean finantziazio arazoak, enpresak ixtea eta horrek dakarren langabeziaren igoera, aztertze soziala, ingurumen krisia, politikarien lanako dagoen sinesgarritasun eza, aurrerapen teknologikoaren egokitzea, inguruan gertatzen diren aldaketen azkartasuna, kulturalizazioa, euskararen garapena, besteak beste, hauek dira hurrengo urteetan aurre egin beharko diegun arazo eta hutsunei. Eta egoera iraultzeko inoiz baino beharrezkoagoa iruditzen zaigu ezker indartsu, euskaltzale eta zabala eraikitzea. Herritarron eguneroko arazoei erantzunak ematen lagunduko duena. Erantzun estrukturalak, sakoneko erantzunak. Urretxu eta Zumarragako herritarron bizi kalitatea hobetuko duena eta benetako alternatiba izango dena. Herritarren bizi kalitatea hobetu. Euskaldunok hiztun gisa dauzkagun eskubideak erdietsi eta ingurumenarekin bat etorriko den garapen eredua bultzatzeko tresna izango gara. Azal eta mamiz, eragin eta aldatu nahi dugu udalgintza. Balio eta jokabide berrietatik eragin eta aldatu. Udalgintza funtsean eraldatu. Gure iparra, hazkundean oinarritutako garapen eredu batetik, Urretxu eta Zumarragan lan egiten dugun edo bizi diran herritar horren bizitza kalitatea hobetzea helburu duen eta jasangarritasuna, euskalduntasuna, elkartasuna eta herritarren parte hartzea oinarri izango dituen garapen eredu justugarrirantz abiatu nahi dugu. Sarrera gisa edo marko guzti hau irudikatu ondoren, pixkat zeintzu diren gure erronkak eta heldu nagusienak, Urretxuko zerrendan joan bigarren hautesgaia edo, Iñaki Albizuak komentatuko dizkigu. Kaixo denoi. Aitorrek aipatu ditu orduan zeintzuk izango diren gure helburuak. Eta nik eralabur batean azalduko dizkizuet helburu horiek lortzeko zeintzuk izango diren gure lan ildo eta erronkak. Alde batetik, pertsonen zerbitzura egongo den hirigintza eta alokailuan oinarritutako
etxe bizitza politikak gauzatu nahi dugu. Bai? Gizarte zerbitzuen kudeaketa publikoa izatea edo kudeaketa publikoa berreskuratu nahi dugu. Zerbitzuen kalitatea handitzeko eta bazterketa sozial oro desagertarazteko. Kalitatezko enpleguak sortu nahi ditugu, tokiko ekonomia berritzailea, ekologikoa eta solidarioa sustatuz. Ingurumenarekiko errespetuan oinarritutako garapen eta energia eredu berria sortu behar dugu. Herritar eleanitzez osatutako herri euskaldun, osasuntsu eta sortzailea bultzatu. Bai? Horiek izango dira gutxi gorabehera gure lanildo edo erronka nagusiak. Baina, aipatu behar dugu ere, guzti hori hala bada ere, herri honek hainbeste desiratzen dituen bakea eta normalizazio politikoa gure eguneroko lanen ardatz izango direla. Horretarako, giza eskubide guztien defentsa egingo dugu. Salbuespenik gabe, eta bide politiko gutxak eta preso guztien aldeko jokabidea bultzatuko du. Bakerintza, gure gizartearen oinarri diren herrietara hurbildu nahi dugu, bertatik ekarpen handia egin dezakegulakoan. Eta horretarako, Gernikako akordioa izango da gure gida horrela. Nolabait orain arte azaldu ditugu, ara behar bezala horretxu Zumarragan zein helburu ditugun, eta iruditzen zaigu helburuak bezain garrantzitsua direla gizartekoak aipatzea. Nola batuko dugun eta zeudalgintza eredu proposatzen dugun. Eta alde batetik, iruditzen zaigu saihestezina dela aipatzea horretxu Zumarragako koordinazioa, eta koordinazio horretan uste dugu sakondu egin behar dela, eta guk behintzat ahalegin guztiak egingo ditugu bide horretan. Koordinazio gune iraunkorrak, baliabideak partekatu, eta osagarritasuna bilatu beharko da azpiegituretan. Badakigu inertziak badaudela, lehendik datozen inertziak eta horiekin apurtzea bat zaila dela, baina guk behintzat ahalegin guztiak egingo ditugu koordinazio hori sakontzeko. Eta adibide bezala, Horretxu eta Zumarrako Aralarrek batzorde bakarra osatuko du, ezkera herrika antolatuko, baizik eta lantaldeak eratu behar ditugu, lan arloka antolatuko ditugu, eta ez herrika. Bigarren puntu garrantzitsua iruditzen zaigu udalen izaera publikoa indartzea. Eta alde horretatik, oinarrezkoak edo gizartearen herritarren beharrizanak oinarrian asebetetzen dituzten zerbitzu horiek, zerbitzu publiko horiek, gizarte zerbitzuari lotutakoak, uste dugu publikoki udalak zuzenean kudatu beharko lituzkela, kudaketa publikoa berreskuratu. Izan ere horrela bermatuko dira zerbitzuen kalitatea, langileen lan baldintza duinak eta herritarren kalitatea. Orain arte, badakigu privatizazioa, externalizazioa eta eguneroko ogia direla, baina uste dugu hori buelta eman behar zaiola. Epen motzean, merkea ateratzen bat zaio ere udalari, peluzera garesti da herritarrentzat. Beste puntu bat, udalgintza parte hartzailea, eta parte hartzean sinisten dugulako, demokrazia parte hartzailean, eta iruditzen zaigu laurtez behin bozkatzea ez dela nahikoa, hori baino gehiago dela demokrazia, eta zinegotzi bezala hautatua izateak, edo alkate izateak, edo gehiengo absolutua izateak ez digula ematen zilegitasuna nahi duguna egiteko eta nahi dugunera. Eta gai garrantzitsuna diren arloetan, badirez aurrekontuetan, aurrekontu parte hartzaileak sustatuko ditugu, hiriaren planeamenduan eta arau subsidiarioak eta egiten diranean prozesu parte hartzaileak, benetako prozesu parte hartzaileak martxan jarri behar dira, eta gero proiektu garrantzitsuetan eta herri legegintzaldi honetan badakigu zer proiektu garrantzitsu egon diren gatazkatsuak eta herritarren artean kontrakotasuna sortu dutenak, horietan herri kontsulta bezalako tresnak jarri beharko liratekeela martxan. Eta guztia, bi puntukin uste dugu lagundu behar dela, eta batetik kudaketa gardena, gertukoa eta irekia izatea, informazio edo herritarren esku utziz, izan ere, informazioa propagandarekin hastea, sortzen du sinesgarritasuneza, sortzen du mesfiantza eta sortzen du errezeloa herritarren. Eta bestetik kudaketa zorrotzan. Azken finean, diru publikoaz ari gara, herritarren jarri duten diruaz, diru publikoaz, eta hori irizpide zehatz eta argiakin kudatu behar da,
Eta iruditzen zaigu krisi garai honetan, batez ere behar handiena duten horiengana bideratu behar direla proiektu garrantzitsu. Txalde, bueno, nik egitu betetzen ezen finean, xat komentatzea, zeintzuk izango diren, gure eguneroko jarrunean, jarrunean dututako balore, oinarri horiek, prinsipio horiek, eta, bueno, oso goitik ikutuko dut. Gizartea, eten eraldatzen arituko den ezkerra izan edu. Ezkerra eraginkorra eta ezkerra azkarra. Azkarra, bi adibide horiek burutsua eta eraberean bizkorra. Albailen gauzak aurreateako dituna. Izan ere, politikagintza neurri handi batean, horretan datza. Arazo horietan, herritarroi benetako erantzunak eta irtenbideak eskintzeko gaitasunean datza, gure politikagintza. Ez diogu begiratuko planteamentua zeinek egiten duen, planteamentuaren edukiari begiratuko dugu. Ez zeinek egiten duen, baizik eta ze planteamentu, ze eduki dokan planteamentu. Desberdintasunekin, desberdinekin dut esan da, adosteko gai izan nahi du. Eta adosteko zerbituaren bat antzeran ez dut, zalatzarik ez izan, erabili egingo dugu zerbituari. Urretxo eta Zumarraga anitza dira bezala, hogeita bat mendeko abertzalatasuna, hortatik ez, anitzasunitzik ulertu. Euskal Herri independentea eraikin nahi du. Herritarren atxikimendu librean inarritatu Euskal Herria nahi du. Euskal Herri irekia, gainerako herriekin solidarioa izango dena. Eta, hain zuzen, gaur egungo eta etorkizuneko abertzarazkun erakargarria eredutzea duruxe. Pertsona askez osatzen mugimenduan sinesten dugu. Pentsamentu bakarra baztertuko duen mugimendua apartu zineren. Gizarte mugimenduetan abanguardia oro zokoratu. Giza mugimendu horretan sineste baitego. Elkartasuna, errespetua, malgutasuna eta tinkotasun ideologikoa balore izango dituen mugimendu horretan sinesten dut. Gaztelaniaz eta beste hainbat hizkuntzatan bizi diren herritarren hizkuntza eskubideak bermatuko ditugu. Baina hori bai, gure eguneroko jardunean euskara emango digu lehentasuna. Gaurko aurkezpen xume hau duzue bat lekuk. Oinarri horiek zutabe ditugula ari gara lanean eta alatxe segituko dugu. Humiltasun osoz, baina tinkotasunez. Jarrerak kritikoarekin, baina alternatiba zehatzak aurkeztuta. Abertzaleak, baina aniztasuna onartuz. Lehia eta elkarlana uztartuz. Euskaren erabilak praktikan jarriz. Konpromisioa eta lana bat eginez. Buruarekin eta bihotzarekin. Baldera betiko izan dena, eta besterik gabe, galderen barramendu batzue eta guk erantzuteko gaitasunik balio dugu. Ya sabes que soy capaz de eso. ¿Qué lo recoges, chiquillo? Bueno, a mí me